Zuk badizu ze esan nahi duten krabelinek? Ni? Bai. Ofertan zeudela igual? Ara bestia. Eskerrik asko. Aktiboa edo pasiboa! Zer gustatzen zaizu sexual? Trioa praktikatzen duzu? Bakarrik ondoiarekin, bale? Ondoiarekin! Orain bai! Bengo zerantzuna! 22 ordu minutu bat. Emoticono, melocotón. Berenjena eurian. Zetxe, hain dramatika jarri, Loreak ez dira, landora ez dira hain erraz hiltzen. Adi egon behar dugu, besterik ez. Eta gu, Zer? noiz hasiko gara gurea zaintzen, Jokin. Jarraitu nahi da. Orain kontu zibili behar duzu. Depresio batean erori zaitez. Zugatik egingo nukena, ni nuke nigatik egingo sekula.